Arratsaldeon Gasteiz, Arratsaldeon Gasteiztarrak. Egun erakutsiko dizuegun ikuskizuna ez da sorkuntza bat, ez da dantza folkloriko koreografiaturik, baizik eta Lapurdiko itsasu herrian ihauterikari eta eliza bestenkari emaiten diren dantzen parte bat. Esenatoki baten gainean gure plazetan eta karriketan emaiten ditugun dantzak ahal bezain fidelki presentatzen saiatuko dira. Lehen partean zuen burua otsailaren hotz sistakoan asmatu behar duzue. Goizeko 10 dira, menditxontxoretan elur pixka bat bada eta herriko gazteak kaskarrotez jauntzirik etxez etxe dabiltza ihauteriak etxeetarat ekartzeko. Etxeatarietan makildantzak emaiten dituzte, etxeko Andreari bertsu bat kantatzen jateko edo edateko zerbait eskatzeko, eta ondotik ontsa errezibituak baldin badira berriz jauzi zonbait emaiten dituzte. Memento baten buruan, bitrago edan ondoan, kaskarrot martxarekin etxez aldatzen dira.
egin nuke, xinga edo lukinka, heldu gira urrundik, gaua bidean emanik, eta irauteriak entzunik, landan edergereta, baxena barren ereta, zerbait ere zigin nuke, handik unara hileta. Gavota.
Entzun duzuen musika gaur egungo itsasuko xirulariaren Xabier Itzainaren komposizio bat da. Melodia honekin ohoratu nahi izan du 20. mende hastapenean itsasun izan zen azken xirulari tradizionala, Xururreneko itxua. Xirulak ditu 20. mende hastapen arte iparraldeko dantzari guztiak animatu, batzutan agabita eta atabala lagun. Bigarren partearen zat, ez duzu gehiago zuen burua neguaren hotzian asmatu behar, baina abuztuaren bero malingarrian. Kaskarotek haien bonetak aldatu dituzte mitra ederrak ezartzeko, haien xingola luzeekin, haien volantekin. Herriko bestak dira, eta aurten itxasun kabalka bat muntatu da. Ez dira urte guziz muntatzen kabalkadak herrian, baina aurten gazteria animatu da.
Eta 2000 pertsona hurbildu da haien ikusterat. Denak prest dira, makilaria, bolantak, basanderia, andere suria eta musikariek hasita kabalkadaren dantzak emanen dituzte herriko plaza. Euskaldunak sorginak. Sorgina. Makilaria.
erdizka lauetan. Kontradantzak.
Kontradantzak lehena. Kontradantzak hirugarrena. Sokadantza.
Gabon Gasteiztarrak, mil esker hain isirik eta sintxorik guri so egonik plazer bat zen hemen zuen aintzinean, zuen aurrean itxasuko gure erriko dantzan erakustia. Mil esker Roberto eta Enekori gonbidapena luzaturik eta biba Gasteizko festak. Ikus arte! Ez ahantzi, bakantzetara, landetara joan orde, etorri Lapurdi, Basenabarre eta Siberura. Zazpi probintziek elgar lagundu eta elgar ezagutu behar dugu.